Gure ustez, prozesu eratzaile hau aurrera eramateko, hau da, Euskal Estatua helburu duen ibilbide horri hau aurrera eramateko, herri botere dinamiko eta sortzaile bat behar dugu. Eta gure ustez, herri botere dinamiko horren baitan, herri mugimenduak sekulako garrantzia dauka, taupada emango diona izan behar duelako, eta azkenean eta berme nagusia aurrera jarraitzeko, batzuetan akuilu lana eginez, beste batzuetan babestuz, prozesua bera babestuz, eta gero erakundeek ere badaukate beraien papera. Beraien papera izango da gehien bat palanka izatea prozesua aurrera segitzeko, ez? Eta horretan guk uste dugu harreman handia, hartu emanak egon behar direla batzuen eta besteen artean, baina ea kapazak garen bien artean, batzuk toki batean, besteak bestean, baina sintonia bakarraren baitan, ea kapazak garen herri botere dinamiko eta sortzaile hori sortzeko. Lehenengo kontua da, autoeraketa ulertzeko gehiengo sozial berriak eraiki behar ditugula. Gehiengo sozial berri horietan oinarrituta, akordio politikoak egiteko kapazak izan behar dugu, akordio politiko berriak eta horiek nolabait albidetu behar dute, egun batean menpekotasunerako sortu ziren, diseinatu ziren erakunde horiek, insubordinazio demokratikoaren mesedetan jartzea. Hori da gure alegina eta planteatzen duguna da legearen, imperioaren aurrean nolabait herri borondateak ematen duen zilegitasun demokratikoa jartzea. Eta horren baitan ere planteatzen dugu euskal subjektuaren osaketa. Planteatzen duguna da azkenean eremu bakoitzeko, Euskal Herria gaur egun banatuta dagoen eremu bakoitzeko jendarteak erabaki behar duela. Eta herritar horien borondatean oinarritzen da subjektuaren eraikuntza bera ere. Euskal Estatu helburu duen prozesu honen mesedetan, herri mugimenduak tresna gisa sekulako garrantzi izango du, baina gure ustez tresna gehiago behar ditu prozesu honek. Beraietako bat gure ustez bada fronte zabala. Gaur egun EH Bildu alderdi politikoen koalizio bada, eta horrek bere almenak eta bere gaitasunak izan ditu, baina gure ustez bere mugak ere badauzka. Bere muga badauzka, fase hori guk uste dugu agortzekotan dagoela, eta hori dela eta behar dugu jauzi bat ematea. Eta jauzi hori da fronte zabala eratzea, fronte zabal gisa eratzea. Zer da hori? Ba, lehenengoz eta behin EH Bilduk egitura propioak izatea, nortasun propioa eta jarduera propioa izango dituzten egiturak. Eta gero horrekin batera planteatzen dugu alderdi politikoek ere beraien buru jabetza maila bat ematea EH Bilduri. Planteatzen duguna da EH Bilduk izan behar duela tresna nagusia edo nagusietako bat prozesu guztia bururaino eraman ahal izateko. Eta hortarako EH Bildu asko hobetu behar da, asko zabaldu behar da, eta planteatzen duguna da gainera hori guztia egin behar dela antolakuntza eredu berri baten arabera. Eta antolakuntza eredu berri hori sortu behar dugu, hutsetik sortu behar dugu.